klik eginda, artxiboa jaitsi eta mundua beste modu batera ikus dezakegu. Mendebaldetik ekialdera eta iparretik egora, Europako Espazio Agentziak egindako mapa bati esker. Mapa mundu honek erresoluzio ikaragarria dauka, betiko mapek baino 10 aldiz handiagoa. Google Earthekin nahas dezakegu, baina bere honen funtzioa bestelakoa da. Alde batetik, aldaketa klimatikoaren efektuak ikertzea da mapa mundialen ardura, eta bestetik, hondamendietan izan daitezken heriotzak ekiditea. Honetaz gain, nahi duenak gure mendien tontorrak ikuskatu ditzake, Anbotokoa edo hiru erregen mailakoa esateko. Lur planetaren irudikapen digital hau, Envisat sateliteak 2 urtean ateratako argazkien bitartez eginda. Sextante, satelite eta mapamundi berrien faltan, antzilankoek erliebea goitik ikusita bakarrik azter dezaketen. Egun, argindarrari esker, hori gauez ere egin dezakegu. Azkenean, Stephen Hawkinsek arrazo izango du. Estralurtarrek goialdetik begiratuta, gu ikertzeko aukera hobeak dauzkate.